Xabi Etxebeste, txingudi ikastetxekoa, etorri mesedez txalo bere bat. Hulkei buruz egin ditu bertsuak, orduan, abasatu. Buskatu du herria, hulbeldurgarria, baserritik kanpora joan dira txerriak. Oso erne egon dira bere belarriak, altxatu du txerrie hulkarri garriak. Txerria beldurtu eta ostiko ematen, ta hulko zoa zerre lurrer botatzen. Txerria azkar laguntza eskatzen, baserritarra da tormakila altxatzen.